bide batez zinemako sarreran prezizitzen. Estalienaz etorri Bilbora zinemara. Jota? Bueno, Gabon honintza. Gaur parte hartu duzu bertso saio berezi batean. Bai. Gustatu altzaizu? Bai, gustabiat. Niri gustabiat kantetako, eta pentsetan dut entzulieri be gustabiakiela. Ni entzulie banintz, gustora ikusiko neban saio bate izango zala. Eta erraten aldi guzu, zertzen saio horren helburua edo nondik sortu zen ideia edo... Nik ez dakit oso ondo, seguri esan deuskuenerako ja ideia eginda egoan. Baina uste dute helburua zala, jentieri frogatzie posible dela olako tradizio zar bat, gaur egungo mekanismoekin lotzie, eta egunen baten beharko balitz bideokonferentziz saio batekie, posible dela, ez? Uztartu lehikela bertsolaritza gaur egun bizitzan dekogu zen mile gauza gaztaki Twitterra edo webcam bat edo dana dalakoa. Nik uste hori zala apur bat asmoa edo egokitu garela edo erakustia. Ados, eta horri ikusten diozu geroa? Hombre, oso harra, gaur esperimento bat izen da, eta niri oso harraro eken jat pentseti egunen baten, igual gugongo garela tablauen, eta baten bat etxetik bertzotan, edo horrelako gauzak. Baina adibidez Twitterrarena oso interaktiboa izen leike, zu bertzotan zauzenien, jentiek zuzenien bere sensazioak eta gauzak idazti hori edozein lekutan egin leiken gauza bada berez. Eta, igual egunen baten beharko balitz, zehozegaitik, bideokonferentziaren kontu hori be, guztot oso egoera berezi bat izen biherko litzekela, baina, etorkizune bai, teknologiak etorkizuna badauka, gaurko saioak bai. Eta zuk ze harreman daukazu teknologia berri horiekin? Ez oso ona. Ni, uste nahiko eguneratuten hauela, baina enaz oso salie. Orduen normalien aurrerapenak hartzen dodaz nire lagunek probeu eta gero. Gero sartzen az sare sozialetan eta telefono berezizek deko daz eta olako gauzak, baina lehenengo nire lagunek probeu eta gero ikusten dut, igual hori nipen nahi dut, baina igual telebistan ikusten badut iPhone bat ez dakizer, nien az joango erosten, zelenengo 3 egunetan galdut egongo nintzak. Orduen itxaroten dut nire inguruko bateko ondo esplikeu arte, eta orduen ja esaten dut, nipe bai. Eta azken galdera bat, badakizu zer den Web 2.0? Neuke jakingo espliketan. Badakit dala sariek dakarren urrengo pausue, edo teknologi barri zen urrengo pausue, eta hori, baina ez dakit espliketan oso ondo zer izango litzaken. Uste dala zeo zer interaktibidadiega zer ikusi zedekona. Normalien hori, sare sozialetan eta egiten dana, zuke esaten dozu zen gauzak, zure ondoan egonen sarren jentiek patien horretan parte hartu edo erantzunari izango duela. Uste dut hortik doala, baina, igual hanki esartu dut eta ez dut ezagitzen. Ados, eskerrik asko. Zuri.